Jacques Anquetil, André Darrigaden ondoan, Frantziako itzuliaren etapa bat Baionatik abiatu zelarik 1962an. Txirrindularitzan momentu handiak bizitu ditu Ipar Euskal Herriak, txapeldun frango ere sortzen ikusi. Laster Frantziako itzulia Bilbotik abiatuko delakoan, liburu batek iparaldean izan den txirrindularitzaren historia kondatzen dauku. Lehenik aipatzen dituko txirrindulariak, Guaikoak, Lehengoak eta gero, bada bigarren parte bat ere erakusten ditugu kursak. Eta guai antzia dugu, denbora batez, baziren amateur mailan, hainitz kursa hemen iparaldean. Liburu hau bi bizikleta zaleren arteko topaketaren fruitua da, Simon Lach, Media Baskeko kazetaria, eta Francis Lafargue, Miguel Indurainen kudeatzaile izan zen aditu ezaguna. Biek ikerketa lan berezia eraman dute, lo ziren altxor zonbaitzu argitan ezartzeko. Des photos d'archives qui ont été publiées dans les journaux comme Sud-Ouest, mais il y a 40 ans, 50 ans. On a retrouvé aussi des affiches de courses cyclistes d'avant-guerre, en 36 par exemple, des documents sur le vélodrome de Bayonne. Il ne faut pas oublier qu'à Saint-Léon, aujourd'hui Jean Daugé, il y avait un vélodrome qui a vu quand même passer beaucoup de monde, dont les grands champions de l'époque. Je parle de Fausto Coppi, de Anquetil, de Vincent Merien, d'Arrigade bien sûr. Naigrin erakutsi, iparaldean ere, badugula hemen historio polit bat, historio eder bat, eta malorruzki historio hori aida galdu da hainitz, eta guk naigrin hori atxiki transmititu. Argazkiak, potretak, lekukotasun unkigarriak ere, froga Ipar Euskal Herria, txirrindularitza lurralde dugula.